hemen aurkeztuko ditugun aurrekontuak hasieran esan dugun bezala, udal gobernu honen proposamena da. Hemen gaude zuen aurrean aurkezteko eta zuen iritziak eta ekarpenak ere baitare ezagutzeko eta jasotzeko, ezta? Eta horretarako 5 puntuko gai zerrenda prestatu dugu. Gai zerrenda honetan, besteen artean, kokatuko ditugu aurrekontuen nondik noa eta ze irizpide erabili ditugu egiterakoan, ezta? Zer diren aurrekontu batzuk, zer suposatzen duen, baita ere zaitasunak eduki ditugu, nahiko zaitasunak egiteko, egin ahal izateko, arloz arlo, hau da, batzordez batzorde, hau da, kirola, euskera, ogasuna edo arloz arlo tratatuko dira. Arlo bakoitzeko zinegotzi arduradunak ere hitz egingo du horretaz, eta saiatuko geha bai, nahiz eta zenbakiak eta eman, askotan zenbaki gehiegi eta korapilatxoa izaten da, eta horretan ere ez galdu gehiegi, batzutan arrisku hori dago, eta baino saiatuko geha alden argiena izatea, ezta? Momentu honetan, alderdiekin bilerak eta egin ditugu, alderdi guztiekin, alderdi sozialista, alderdi popularra, eta EAJ. Eta gero baitare 11 bat, Ezker Batua eta Aralarrekin. Hoiekin alderdi bezala, baitare sindikatuekin, udaletxean sindikatuen langileen ordezkariekin nugea ja, eta momentu honetan gaur herritarren batzarra aurkeztu dugu. Aurkeztu ditugu denei aurrekontuak, xehetasunak eta hemendikan aurrea hasi besterik ez dugu egin proposamenarekin. Proposamena lehen esan dugun bezala gure proposamena da udal gobernuarena, baina horrek ez du esan nahi, ez ditula onartzen ekarpenak edo beste iritziak edo beste sartzerik beste gauza bat. Iruditzen zaigu azken batean diru publikoa da, zuen eta danon dirua da, eskubidea daukazute baitare iritzia emateko eta beste ekarpenak egiteko, eta aurrekontu batzuk alden zabaltasunarekin egin behar direla, eta lehenean, gero hori guztia kuadratu egin behar du, hori ere bai, Arratsaldeon, anak egin duen sarrera eta testu inguruaren kokapen hori eta gero, ekingo diogu nola baita ere guain ja, gure proposamena, aurrekontuen proposamena edo, pixka datu orokor batzuk emaniz. Aurrekontuak osatzerako garaian irizpide batzuk eduki ditugu kontutan, lehenik eta behin esan guretzako aurrekontu orekatu eta arduratsuak osatzen saiatu gala.